Egunon, aber ondo atatzean bideo txiki bat ingot, independenteak aurre aber egiteun, euskerie, gizakile, bizi guztie lotuta dago, bat bestiekin elkartute eta dana martxan dago. Orduan, gaur egun gertatzen ari dan ezin ulertu hau, ez? Jendien gure artien, zenbait gauza hain nabarmena dina batzuntzat, bestintzat ez dira hain nabarmenak, eta orduan horren ikuskera bat, horri buruzko ikuskera bat ingoet, pixket ez? Eta, baliagarri edan, netxau baliagarri edalako. Bizia da gauza bat abstraktua, zango dena. Ez da, bizia dago, ikuste dugu, ikuste dugu bizidunak. Biziduna ikuste dut, orduan dakigu bizidun horrek badula bizile. Baina bizile berez ez dakigu gauzetan dago. Bizia dago gauza batzutan nabarmeno eta beste batzutan nabarmentasun hori gutxio du eta bizia dazke bere izateko berak. Guga gizadile, baina gizadile ez da gizadile guk sortze deun zerbait da. Hori de, guk ikusten dituguna die gizakia da. Bizidun hori, gizakia. Guzti honetaz eta gauze dan eta ez dan gauze guztietaz egiten dugu bizi irudikapena. Gure irudikapenin bizi dugu, gure eta bizile berez da irudikapen bat gu egiten egiana. Eta hori bizi irudikapen hau sortzen da gizaki bakoitzin. Gizaki bakoitza da bizitzen bere bizitza, bizitza izango litzeke, bizi horren denboran, bizipenen, guzti hori nik ikustetan ez. Eta, baina bizi irudikapen hau nundi sortzen zaigu. Hau, esan dugu, ez dela gauza zuzen bat. Baina, zer dugu zuzena? Hizkuntza. Hizkuntzan bidez, gizakiok, gizadia osatuz, eta bizi irudikapenak egiten ditugu eta guzti hori bizi dugu. Zenei buruz? Zenei ezkerrek hizkuntzari buruz. Euskeri horretik da garrantzitsua. Ez dago, hizkuntzak die, esango nuke, material ez izen da, baina bai kontu bat da, gure sentipenek, entzumenetkotiken eta gero itxeitetiken gure eginkizun bat edo gure gaitasun baten garapena da. Eta orduan, garapen horrei esker, bideratzen ditugu harremana, eta hizkuntzari esker egiten dugu gure hizketaldiak eta hizketa. Orduan, hauxe da, joko hontan gaude gu. Orduan, gure harremanak erabateko die, gure hizketak baduz ikusile, hizkuntzak baduz ikusile. Eta guzti honetaz euskerikin itidak egune da, hizkuntziek hizkuntza jatorriz zuzena dela atera. Alegia, bizile berez da zuzena. Bizile dauke guk nahi ez nahi oabar, zuzentasun bat, zuzena da. Gu, gure harreman eta hizketaldi guzti honekin, erabaki dezakegu bizia okerra dela. Biziak ez dula zentzunik, ez dula mile kontu, bizitzeko gogorik ez dake jendeak, zatik ez dake bizitzeko gogorik. Ez dulako merezi, baina ze ez du merezi. Harremanak eta hizketak dakeun kutsadura. Kutsadura horrek sortzen du guzti hori. Eta kutsadura hori dago hain zabalduta, ezin dugu nola bizigia, gizarte mozkortua, pinidek. Mozkorra da moztu iten dana. Gu bizigia, nahiz de gauze batzutan pentsa ikiarrik egiten egirala eta abantze ikiarrik, gu gaude mozkor egin da. Jendea bizi da ezintasun mozkor baten.
hortxelako hori. Orduan, guzti honetan, geuta mozkortua, eta oin iritsi da, batzuk, eta besteak, eta nola zuzendu mozkortu hau, agian mozkorraldi luze bat egiten, uheltzen egia ikierri eta alperrikako kontu piloa mantetzen edo bizitzen egia, benetan ez gaituena gazetzen, orduan mozkorraldi baten gaude, ez? Eta benga gehiago, eta orduan, ze aida gertatzen. Gu dakeu, biziari edo, bakutzen bere bizien dakeu, geure amodioak. Baina irudikapen okerrai diogu amodioa. Orduan, irudikapen oker honekin aia bizitzen kontu guztiak. Irudikapen oker hau, da, une oro eragiten guregan, bakutzengan. Gehiago gutxito, eta abar. Eta orduan, bizi dugu, baina hau da, irudikapen okerra hor da ona, da esentzio, esan ganduko bere arra hori, gurea bakutsen arra, baina gu bizi duguna da sentipena, nola sentitzen naiz ni? Dipetazioak gauza bat eta, ikustiak gauza bat eta, baina horre sortzen ditena da sentipena. Orduan da sentipena garrantzitsua. Nola nago bizien, nola sentitzen naiz gauza baten hori, nola nago bestien. Da orduan, gure ekintzea bakarra da sentipen hontan eotie zuzen sentipenin eotie. Aukera pinitamen, eta ez dut zer piniamen, zer esan nahi dut honekin. Sentipen hontan egotea oso gutxirek aukeratzen dute. Irudikapen oker honek eragiten die sentipena ezabatzea. Eta ezabatu honek sortzen ditu gaixotasun danak. Eta bizideu, eta hori, sentipen horrek biziarazten gaitu, zoramen bat, edo beste gehiagikeri bat, edo mile kontu holakok, bakutsen bere erako, bakutsen gandauden aukera ditugun kontuetaz, eta kontuekin, eta bizipenekin, eta orduan, galdu hortan, gaixotasunek, dana hortxe sortzen da. Horrati dago jendie, bildurrez virus bat inok ez dune ikusi, ez dala demostrau, ez dana ezerrein, eta ala ere bildur baten bizi da. Zeratik, irudikapen okerrein da olako. Irudikapen hau zenbat eta zuzen hori zen, zetipena hobi da, hobi esan nahi du da, hobeto dago. Gauzetan da ongi egon edo gaizki egon, garrantzitsuna. Arrazoi izan edo ez izan, arrazoiek ez ongi baldin banago, dao arrazoi zuzen baten oinarrituta, ongi bat sentitzen baldin banaiz. Eta aukera hau, azkenien esan ningoet, zer dan, baina hau dena doa denboran, bizidune dake denbora bat, bizipenak eta denboran. Orduan da, denboran gaixotasuna zuez edo ongizate batea zuez. Orduan, ongizate hori nahi badeu izen, gure aukeri izen berdu ez dakigun kontuetan utze. Utz batek, utz hortan jakiten egon. Utz hori da pakie. Pakien egon, pakia aukerau, eta pake hori izateko zer garatu behar da gutxi deneko irudikapen oker honen ezabatzie. Punto batzuk irasin behar dira. Punto batzuk irasi zertan. Bizilen ganako ziurtasun baten. Bizilen beak daramala guzti hau, eta guk hor dakeunle aukera batzuk egiteko aukera. Okerretik aukeratzen denien okerra gehitze dugu. Orduan jakin behar dugu bideratzen pake hori nola aurkitu gauze baten, kontu baten aurrin, gai baten aurrin, pertsona baten aurrin, eozek kontutan pake hori aukera. Eta pake hortatik gen, ertengo igu jakiturik gehiago. Ertengo igu hizkuntza hobe bat. Eta hizkuntza hori
humanidadien gauze garrantzitsuna dela niretzat. Ez da olako Guggenheimek, ez da olako piramidik, euskeri bezalakoek. Baina, hortako belarriak ikuder. Belarriak izan, bizi eta egiten ari zetia. Ea ba, independentea ez dakit, aurra ingun ez du ningo, Euskaldunek aurrera ez du ningo, baina pakia aukera hau, geure hartin, eta hobeto izango beha, hobeto beha. Eta euskile gertatzeu, enero.